argindarra aurrezteko teknologia berriak erabili daitezke? Hori da. Puntak ordua, lau, ez dakiz zer, ez aklaratu ere egiten, badaude olako gauzak edo olako teknologiak laguntzen digu behintzat horretan, ez? Eta, hasteko adibidez aplikazio batzuk daude horretarako. Ahorra en luz, precio luz hora. Desde luego, izenarekin ez dute gehiegi irudikapenera ez dute gehiegi utzi. Aplikazio hau oso ondo baloratuta dago, Webplayn eta horrela, eta honek egiten duna, oentxe eskuartean dauket, baina ikustezakezu, oentxe bertan zenbatean dago euroko edo argindarra, orduko, eta zein dan momenturik onena oentxe horra egia ikusten irudiak, adibidez hori izango itzateke, orduz ordu ikusteko. Bista honetan ikus dezakegu, oraintxe zer dagoen gorriz eta hori dago ez da komeni ipintzea garbigailuak eta barretabar, eta gero ikusten ematen dizu zein izango litzateken ordurik egokiena hemendiken aurrea gaueko 10 arte edo horrela. Jakin behar dugu, egunero, prezio aldatu egiten dela. Orduz ordu ez da beti tarifa bea gaueko 11etan beti berdine dela, ordun egunero aldatzen doa. Ordun aplikazio hauek ematen digute aukera ikusteko, hor ikusten dugun bezala grafikoetan, nola egiten duen gora eta bera. Eta, interesgarria nahi balin badugu kontrolatu erabat batez ere ikusteko subasta hori zertan dagoen. Eta horrelako aplikazioek ematen dute baita aukera aurreko egunean, arratsaldeko 8:30 aurrera, jakiteko urrengo egunean zein izango dan ordurik egokiena eta horrela planifikatu dezakegu. Hegaldiak hartzeko erabiltzen genuen, horrelako grafiko bat, ez egunetan dan merkiena, orain bebai, bestak beste ordu ez gain, badagoelako egun batzuk, argindarra askoz garestiago edana, beste egun batzuk baino, eta honekin guztiarekin guztia jakiteko. Bai, eta gero gaina ematen digute, honek, justu aplikazio honek ematen digu gainera aukera laguntza moduko bat dauke edo olako erlaitz bat laguntza jartzen duena, eta oso kuriosoa iruditu zait ematen du zein etxeko gailu den merkena eta zein dan garestiena eta horrela, ez? Aire egokitua eta horiek dira beti oso garestia, bero gailua bebai, labie, berotasuna emote dutena, plantxie bebai. Plantxa ez hainbeste, beko aldean dago nire harrituta geratu naiz, hainbeste plantxa gora eta bera ez dakizer, eta horrelakoak, eta telebista, ordenagailuan fijatu naiz ni, zenik beti dauzket, bai portatila, bai maigainekoa, bai bestelakoa, eta horiek ez dira, juixionak ibiltzen direnak eta barrez, baina, gero dago, beste bat ere, eta da app ofiziala edo esango genukena, Red 2, norbaiten nahi balima du jetxe hori, izango itzateke Espainiako sare elektrikoaren aplikazio ofiziala edo, ez dute hain ondo ipintzen aplikazio hau, erabiltzaiek, eta hori 3,7 baloratuta dago, eta bitarten bestea 4,7 bostetik, eta orduan horrek ere zerbait esan nahi du. Baina honek, ikusten dituen grafika guztiak ematen dizkigut hori dena, eta honek dauken ona da, iturri ofiziala da, beraz prezioen kontuarekin eta ez daukagu zalantzarik, eta gero horretaz gain, alertak, alarmak eta jartzeko aukera ematen du. Noiz dagoen moentxe bertan dagoela preziorik onena eta ikusten dela egun hauetan, hoixe izango dela aukerarik onena, alerta bat iristen zaizu eta korrika etxea, jartzea zerbait erropa garbitzeko edo bintzat aprobetxatu asunto hori, ez? Badauzkegu aukera gehiago, alare, hoik die aplikazioa, baina badakigu beti aplikazio bat gestek ere zer suposatzen duen, ez? Alde batetik, kontrola, beste alde batetik, espazio bat hartzen du baita mugikorrean, eta orduan nahi balima dugu, eta jetxita balima daukagu Telegram mezularitzako aplikazioa, hor botak egoten dira. Botak badakizu, ez? Dien makinatxoak edo, ematen du pertsona batekin aizala izketa, baina ez zaude pertsona batekin. Horrelako bot bat dago fotovoltaika deitzen dana, eta horrek ematen dizu sakatu, botoitxoa egunero, eta ematen dizu prezio, argindarraren prezioa orduz ordu eta hori dena. Orduan honek ere, ematen dizu aukera, gero, nahi dezuna egiteko informazio horrekin. Honek egiten duena da gauza gutxi gero, badauke aukera bat nik ez dudan aprobatu, baina askoz ere sofistikatuagoa dana da fakturarekin eta hori zuk zure zonaldeko datu batzuk eman da, eta zure konpainiak ematen ditun, bere web horrian ematen ditun datu batzuk eman da,
hori pintzen bali badezu, esaten dizu, egiten dizu, aurre ikuspena nolakoa izan zure gastuen baitan eta bar, nola izan iteken datorren hilabeteko zure faktura. Osea, hori ere... Hori ere badago. Hori ere badago. Ezagutzen zaitxutenetik oso aplikazio gutxi erabiltzen ditu dalako bada ez. Entxuferen bat, gero badauz beste gailu batzuk bai. Bai, eta behin hasita denetarik dago, ez? Ze badaude horrelako, bombillak eta LED bombillak eta horrelakoak gastu aldetik eta hori funtzionatzen dutenak mugikor aplikazio batekin eta bar, eta horiekin ere kontrolatu dezakezu. Piztu, itzali eta horrelako gauzak. Eta horiek gehienek, honekin ere gauza asko esan litezke ez, aplikazio baten bidez funtzionatzen duten gauzak, esan nahi dut, interneten gauza, etxeko gailuak konektatuta eukitzeak ere, eukidezake bere arrisku hori, ez? Konektatuta dagoen oro jakeatu litekelako. Baina, hori alde batera utzita, badaude horrelako entxufeak, adibidez, bonbillaz aparte, entxufe honekin adibidez ikusten ari garen horrekin, aukera egongo litzateke baita kontrol hori egiteko, ez aplikazio bidez eta bar.